osatu dugu gure maila. Eta hemen daude, izarrak hemen mai inguruan. Eta Asier Arteaga, kaixo Asier. Ongi etorri. Aizolari hauek B-plana euki dutela. Zuen kasuan, euki duzue B-plana? Bai, nik nire kasun, nik pelotarien nintzen bitarten nire B-plana zan gero soinketako irakasle izatea, eta nire ikasketak area bideratu nituen, baina gero pelota bukatu zanen, gaur egun ez nabil soinketako irakasle bezala. Eta zer egiten duzu orduan? Gaur egun nabil coach bezala, edo kirol mentore, kirolari laguntzin eta arlo psikologikoan, eta baita ere, kirolari gezen pertsonei ere bai laguntzin di, arlo mental hori enternatzen izango dugu. Asier, zure ama horri bilizen kurrikulunak bialtzen enteratu naiz? Nik bukatu nunen nire hasierako plana zen soinketako izan. Nik uste nuen pelotako ibilbidea, etzan ester bezala izan hautatu amaitzea, nahi kontratu ez zieten renomatu urtetxar bat o bi nitulako. Eta orduan, nik hor, zalantza asko nituen ez, nik banekin probatu nun praktiketan soinketako irakasizeta eta zan gauza bat oso errexi egiten nuna, baina ez nintzen ikusten hor jubilatu arte, zeratik kirolari azkenen beti eskazu objektibo batzuk, beti eskazu helburuak, eta nintzen ikusten lan esango du monotono edo konstante batean, nahi nituen eukin ere helburu propioak, eta orduan, beste bide bat erekin orduan, nik nire kirolari bilbidean aitu nintzen prestatzen B-plan hori, etzian ezertako balio izan nire kasun, eta gainera esango nire ustez denbora gehitxo pasan nula askotan B-plan hori indarra ematen, eta nik baino lehenago, uste baino lehenago etorrizteitela. Ordura arte ez da Asierzuk bizitza bat planifikatuta zeneukan, enfokatuta kirolean eta gero zer retorriko da? Noski, sazu lau bosturtetik zaude ohituta bizitza bizimolde bat ematen, gaina privilegiatu bat zela sentitzea, ze bizitza gustatzen izan hori egiteaz, eta azkenen nik ebain B-plana hasi izan, beldurragatik hori bukatzeko. Hau bukatzen denean zer, ez? Eta pixkat, hastezea zure atentzio hori ere bai matea geroari, eta nik uste hor gero kontziente egin nintzen, nik akatsu bat egin hori adibidez, ordua gehitxo eta dena pasatzen ditula ikasten, da horrek ematen gero aste burutara pixka bat bai, nekatu iristea eta gero ezatetzea errendimendu honen hori, eta horregatik izan dizun, azkenean, etorkizun hori prestatu nahiak egin zian, nahi baino lehentxeago erakartzea. Hau utzi, eta pentsatzen duzue, beldur guztiak gainditzen dituzuela, aukera berriak ezagutuko dituzuela, gauza berriak egiteko aukera izango dela. Momentu horretan ez horrela pentsatzen. Zer pentsatzen duzu, Asier? Joder, beldurrak ez, porque nire kasu mentzat nik ez dizu dena, ni bizi guztin pelotan eta uste gehiago egotan nahi nuna, edo espero genuena nik eta nire inguruak eta erebente bukatzen zaizu, eta zure burua usten dezu zela frakasatu dezula, orduan, ez dugu, nik zein barretu, nundik hasi barret, ez? Horrotaren sentimentua zen, bai, hori? Bai, ni bentsa bai. Nik adibidez orain ari nahiz bai kirolari damazkit, asko lesionatu dira eta lesio grabeak, ez? Da ja etortzizki beldurak, eta bueltatuko naiz ni lengua izatera, bueltatuko naiz ni nire rendimentura. Eta, hor, beldur hortan erotzen bazara, jazten zara, esaten dut, igual hasi barretu orain ikasten, orain B-plan bat sortzen, ez jarraitu zu sinisten zure bidean, lesioa, honek ere ikasteko eta zure buruarengan konfiantza gehiago izateko baliko dizu. Orduan, da momentu kritiko bat, eta ikusten dena benetan, zer bat sinisten duzun zure baina noski tortzen dela beldura. Pilotari gazte bat zer esango zen nioke? Ni, pilotari edozein kirolari benetan gustatzen zaion horretan aritzeko, saiatzeko, egiteko, eta ez emateko importantzia lortzen dituen gauzari, baizik eta bere balioi, pertsona bezala zein den. Zedi, bera pertsona bezala balioena lortzen baitu, biharko egunean izan irakasle, izan kirolari, izan kamarero edo zer gauza, balioena baditu, aterako da aurrera. Orduan, ez izateko helburuak kirolean bakarrik lorpena, baizik eta balio izateko bere burua balio ematea, bere den pertsonagatik eta dituen balioengatik.